2016 urteko azaroren 16a egun historikoa izango da Iruñarentzako. Izango da egun bat nun hiriak bakea izango duen bere historiarekiko eta bere buruarekiko. Beraz, pentsatzen dugu benetan egun importantea dela. Gaur egun 2016an toki publiko batean garai bateko militar golpistek ohorekin lurperatuak egoteak ez du batere logikarik eta badoa ez bakarrik lege edo memoria historikoaren kontra, baizik eta batez ere badoa logikaren kontra. Horregatik, iruditzen zaigu gaurko eguna, atzoko eguna oso importanteak direla. Aurrerantzean ere, pentsatzen dugu hau pausu bat besterik ez dela, jarraituko dugu lanean eta jarraituko dugu lanean noski hiritar guztiekin batera, Iruñeko gizartearekin batera eta talde eta elkarte memorialistekin batera.